Egunon da ondo etorriak izen, gaur inor ez da usartu hemen neugaz aurkezpen aitera, orduen neukingo eta aurkezpena, bai, baina gero alkarte desberdinetako kideak hemen dugu, eta zalantzarik edo badau eurek erantzun ahal izango dabe, neu paino beto, baina bueno, gaur niri egokitu jate hau. Esaten da moduen egunon da ondo etorriak izen. Gaur 2026ko Euskal Jaien programazioa aurkezten dugu, eta ekainaren 2-19 bitartean Durango euskal kulturaren, musikaren, kirolaren, tradizioaren eta bizikidetzaren topagune izatea gure dugu. Hori lortzeko, 30 bat jarduera eta proposamen landu direz, udalerriko hainbat txokotan banan dute eskainiko diranak, publiko guztiarentzat, eta beste behin be, alkarte, ikastetxe, kultur eta kirol talde eta udalaren arteko lankidetzari esker. Atariko gisa esango neuke, ekainaren 7 arte, Durangaldeko artisten elkarteak antolatzen dauen aurre eskolen arteko 17. marrazki, pintura eta eskulanen lehiaketaren erakusketa bizitatu ahal izango dugula Eskurdi aretuen. Hasieran esan dodan moduen programazioa ekainaren 2an, hau da, datorren martitzenien, hasiko da San Agustin kulturgunien, loraldia eskoleagaz. Bertan, San Antonio ikastetxeko ikasleek eskainiko deuskuez bidelagunak 7 kantu eta Xabier Amuriza pastorala antzeslanak. Hurrengo egunien, eguaztenien, Sugasa Zineman, Kurutziaga ikastolako ikaslei zuzendutako superheroien familia filmaren proiekzioa eskainiko da. Barikuen, ekainan 5, jardunaldi berezia eukiko dugu, batez be, Euskara Sailak, Taupa Euskaltzaleen mugimenduagaz, Gurutze Santu Museoan, elkarbizitzaz eta euskeratik abiatutako hizkuntza aniztasunaz hausnartzeko gunea eukiko dugulako. Eta egun horretan be, 15. Peter Memoriala pilota txapelketako finalerdiak eskainiko jakusalako. 6. Zapatue, programako jardunaldirik anitzeritarikue edo izen leikela uste dugu, ezta? Otamotzenan, Bustinezko platerra apaingarrien tailerra egingo da, jolasegunen barruen. Frontoiek, 22. Sexta-punta txapelketaren final aurrekoak hartuko dauz. Andramarin, euskal dantza erakustaldia izango dugu muskildi eta tronperri dantzataldeagaz. Eta egun amaitzeko, Silboberri txisto elkarteak antolatzen dauan Durango hiria kontzertua izango dugu. Vanessa Aibar eta Kanitoren parte hartziegaz hau. Domekan, 7. jolaseguna jarraituko dabe, San Fausto auzoan, Irulegi eskuaren bila ekimenagaz. Arratzaldien, Luart taldearen Sam Gandarias migrazioaren ahotsa, narrazio kontzertua izango dugu Plateruenan, Euskal migrazioaren memoria berreskuratzen dauen kultur programa oso interesgarria da. Ekainaren 10. Peter Memorialan txapelketako finalerdiak bueltoko direz, eta 11. eguaztenien eskola eta divulgazio jarduerek tartie be eukingo dabe. San Jose Jesuitak ikastetxiek, Landako eskolak eta Nevers ikastetxiek euren eskutik. Hasteko Eskurdi plazan Artzainen herri kirolen erakustaldi eukiku, Landako polikiroldegiak joko tradizionalak hartuko dauz, Eskurdi kioskoan Euskal Musika Festa eukiko dugu Oian Begagaz, eta gainera, Sugasa Zinemak, Alpino Tabira Mendizale elkarteagaz, Euskal Herritik Himalaiara nola eta norekin dokumentala proiektatuko dau. Ondoren, egingo da solasaldize bebai. Aurrera. Ekainaren 12an, Barikuen, Tabira batukada tailer baten estenatokia izango da. Jolas egunaren barruan hori be. Sugarri fanfarrearen 50. urteurrena be ospatuko da kale jira bategaz Aldezarretik. Eta Eskurdi jaialaik hartuko dau eskupelota Bizkaiko herriarteko txapelketaren azken fazia. 13. Zapatuen, egun bizize eta jai girokoa biziko dugu, alde batetik, egun guztian zehar, Andramarin, artizautza soka eta makrame erakustaldiak eukingo duguz eixu artizauen elkarteak antolatute.
Muru eta Torren aurrentzako egurrezko jolasak izango dira jolas egunaren baitan, gainera egun honetan be Muru eta Torre auzoko jaiak ospatuko direz. Kuadrilla egune izango da Aldezarrien, Eskurdiko frontoien 22. Sexta txapelketa eta Euskal Pilota maratoiaren finalak be jokatuko direz. Eta egunari amaiera emoteko, amaiera borobile, kasu hontan be, Bodogorotzi Abesbatzaren 30. urteurrenaren barruen kontzertu berezi bat eskainiko dabe Andramariko Uribarri Basilikan. Programazioa amaitzeko egune, 14 domeka, aurre ikusite dau, topa Sagardau egunegaz amaitzie. Merkatu plaza barrian, Euskal Sagardau postuek, gastronomia postuek bebai, eta Mikel Garaizabalek idatutako katak eta zuzeneko musika eskainiko da. Egun horretan gainera, Julen Azpeitia lehiaketa sari banaketa egingo da, Arte eta Historia Museoan. Hau eguerdiko 12etan izango da. Kale jira eta dantza tradizionala erakustaldiak be egongo direz, herriko hainbat talde eta alkarteren parte hartzeagaz. Eta egun amaitzeko, Tabira musika bandaren kontzertua izango da Andramariko Elizpien. Esaten gendunez, ekainaren 19 arte luzetuko da, eta egun horretan, behin betiko itxiera, pelotari eskainitako jardunaldi berezi bategaz ospatuko dugu. Pelota eskolako ikasturte amaierako jaialdiagaz, eta Peter Memorialaren finalakaz. Esta programación refleja muy bien el espíritu de las Euskal Jaiak, que se trata de una celebración abierta, participativa, intergeneracional y construida desde la colaboración. Unas fiestas donde pretendemos que conviva la música, el deporte, el euskera, la cultura y queremos que sea un encuentro para todos y todas las duranguesas. Quiero expresar mi más sincero agradecimiento a las asociaciones que habéis venido, a las que no han podido venir, a los centros educativos, entidades culturales y deportivas que participáis de estas Euskal Jaiak 2026. Zuen konpromisoari esker, Durangok barriro gure kulturan errotutako programa zabal eta anitz bat eskaini aldeutzogu herriari, ezta? Beraz, atera gaitezen kalera, parte hartu daigun eta gozatu daigun geure herriaz.